oso kezkatuta gaudela hemen gertatzen ari denarekin, bestea beste hemen jokoan dagolako herri honetan oso sustraitua dagoen kultura industrial baten inguruan arazo larri badagoela. Herri honetan itsasontziak aspalditik egin dira eta beraz gure kultura industrialaren parte dira eta beraz ez gaude bakarrik hitz egiten ezkerraldea sufritu dezaken kalte batetaz, baita ere, langilegoak sufritu dezaken kalte batetaz, baita ere, baina baita ere herri honek Euskal Herria galdu dezaken kultura industrialetaz. Eta beraz horrek kezkatu egiten gaitu, uste dugulako kultura industrial oso importantea dela herri honetan eta beraz mantendu egin behar dena. Eta bukatzeko esan nahi duguna da administrazio publikoak baduela erantzunkizun bat, ezin duela beste alde batetara begiratu. Europan eta Europa erabiltzen da itzaki bezala eta guk garbi daukaguna da beste herrialde batzuetan eta beste estatu batzuetan gauza hauek beste ara batetara konpondu direla, estatu frantsesean alegia esaten dugu argi eta garbi badiela adibideak ikusteko nola egin dituzten gauzak eta hemen ere egin behar dira eta beraz hemen jendeak ezin du beste alde batetara begiratu eta Eusko Jaurlaritzak parte hartu behar du, seinaleak eman behar ditu argi eta garbi, konpromiso bat erazi behar dio ezkerraldeari eta hemengo langilegoari esateko kultura industriala ugaltzeko ez gaudela prest. Eta bukatzeko gure ustez mobilizazioare importantea da eta datorren asteazkenean hemendik aterata 6:30 mobilizazio bat egingo da eta gu hemen egongo gara, uste dugulako ezkerra hemen egon behar dela eta ezker independentista hemen egon behar dela.